Eta Italiako giroa une batez alde batera utziko dugu, beste gonbidatu bat baitegu zai, Asier Arteaga, pilotarioia, gaur egun coach lanetan ari den Asier Arteaga dugu. Asier, arratsaldeon, ongi etorri. Hau, arratsaldeon, ongi etorri. Beno, hasteko oso modu desberdinean eragiten du presioa kirolariarengan, pelotoira zehaztuko gara, ziklistek presioa bakoitza bere erara kudeatuko du, norberaren izaeraren baitan izango da eta bestetik helburuaren baitan. Zuk ze esan zenezake, kirolariaren presioak, ziklisten presioa horrelako itzule handi batean nola kudeatu liteke, Asier? Bueno, lehenik eta behin garbi eduki behar duguna da, presio ez dagoela ez helburuen baitan, baizik eta kirolaria beraren baitan. Hau da, lehenik eta behin atera behar gara, bete ze duguna ez, kirolariak ez, ezkenik giroan nahi dut, helburu handia jarri dizkidate, zu jarri dituzu, bai? Lehenik eta behin, biktimismotik atera, kirolaria bera, izan txirrendularia edo beste eltzen kirolari. Zergatikan presioa norbera jartzen du bere buruari, segurentatze kudeaketa egiten duen berari etortzen dizkion mezu horitatik ez? Esan dugu, kirolari profesionalek edo txirrendulari profesionalek presio gehiago dute. Ez, dutena da foku gehiago. Giroak eta turrak ditu foku gehiago, Euskal Herriko itzulia baino. Gero, foku hori ez duk erabiltzea zure motivaziorako edo zure presiorako, hori norberaren kudeaketa da, bai? Orduan, ez dator inoiz kanpotik, dator barrutik. Kasu bat ez, Aresman, lehen hori gertatu izan zaio, horrelako, espektatiba handiekin iritsi, eta ez zen batea bere uneko una, ez? Eta orduan, norbaitek kanpotik esaten baizu adibidez, iraganak balio izan dizu indartzeko, nik sinisten dut zugan. Mezu horrek, segun eta berak Aresmanek nola hartzen duen, hartzen badu, egia du, batzekiat, oraingoan ondo egingo diat, hori sentitzen badu, erabiltzen ari da, kanpoko mezu hori bere indartzeko, en cambio, esaten badu, oraingoan ezin dut egin, eta oraingoan demostratu bara zaukeat, horrek hitz egiten ditu badagoela beldur bat, ez? Presio bat, ez duena aurrez ondo landu. Agian helburua ez dute jarri, agian berak ere ez du azaleratzen helburu hori duenik irabazteko helburua, baina barruan sentitzen du irabazi dezakeela, eta une ailegatzen denean ito egiten du presioak. Halaxe da ez, askotan beti dozten da, barruko ahots hori ez dioguren entzuten kirolariak, zergatikan usten du ez duela sentitu behar beldurrik, kirolariak orduan negatzen du parte hori, ez du ikusi nahi, ez du nerviosismo sentitu nahi, eta joaten da tapatzen, eta horrek ematen du, karreraren azken orduetara, askotan dozte, Asier, bihar daukat karrera eta nervioso nago, zer egin dezaket? Hasteko eta behin lanketa aurreti dator, ez? Zergatikan, zuri etortzen dizkizunean mezu txiki horiek, ez? Dira abisua, kanpoko faktorea, edo periodikoan zerbait irakurtzea edo prentsan edo lokesea, zuk barruan sentitzen duzuna, ari dizuen informazio ematen, zuk benetan, sinisten duzun zuan, edo ez. Zu ari zara barruan, lasai sentitzen eta motivatua eta gogoz hori irakurrita, edo ari zara sentitzen hor barruan presio bat, lokesea. Kanpoko egoerak dira informatzaileak. Orduan eta zu exitu gehiago dukitzen ari, izan profesional edo goiko maila, orduan eta foku gehiago dituzu, kanpo faktore gehiago dituzu, eta zuk informazio gehiago hartzen zoaz. Baina ikusi nahi izateak, tapatu nahi izateak egiten du hor egotea, eta gero presio hori azaleratzea justu nahi ez dugunean, lehiaketa egunean. Asier, presioa kudeatzen ikasteko teknikarik erabiliena zein dela esango zenuke? Personalen araberako autua izango da, baina erabiliena zein izango zenuke zu? Lehenik eta behin, kirolari bakoitzarekin oso lan personala egin behar da, bai? Baina lehenik eta behin, ulertu behar duguna da, nun jartzen dugun fokua. Bai, gu gari bagara fokua jartzen zerbait gure kontrolpetik kanpo dagoena, eta kontrolpetik kanpo zer da, emaitza deportibo bat lortzea, nik ondo konpetitzea. Ez dakizu egun horretan nola gertatuko den, eta denak nahi dugu kontrol bat, ez? Eta horregatikan perfekzio gehiago, informazio gehiago, emaitzoi eman dadin, kontrol hori izateko. Nik ari banaiz informazio guzti horrekin, ez? Lortzen badut nire errendimendua hobetzen ari dela ikustea, bai entrenamenduetan eta bar. Eta espektatibak igotzen baditut, nik lortu dezaketa helburu hau eta espektatiba jartzea beti ona da, bai? Baina gakoa dago, lanketa pertsonala egitea, eta zuk espektatiba horien zure autokontzeptua espektatiba gaina igotzea. Zergatik, nik igotzen baitut espektatibak asko, baina jarraitzen badut lehengo autokontzeptuarekin iraganeko bertsio horretan, nire sinismena baldin badago lehengoan, horrek, desajustu horrek, zer generatzen dit presio bat. Ez nahiz ikusten momentu iristen denean, claro, nik sinisten nuen bai, baina benetan ez dut sinisten, eta orduan desajustu horrek presio sortzen du. Gakoa edo lanketa zein da? Gakoa da,
jar ditzagun espektatibak. Espektatiba jartzeko zer ikusi behar dut nik. Ikusi behar dut nigan, entrenamentuetan, ari naizela marka hobeak lortzen, etapa txikietan manora aurrera, horrek ematen dit gehiago sinistea, baina benetan importantena da zure autokontzeptua maila bereko izatea. Zuk gai ikustea txapeldun hori izango zarela. Horrek emango dizulako konfidantza bat eta siniste bat eta siniste horrek emaitza hori sortzea. Asier, azken galderatxo bat, presioaren arazoak kronifikatu aliteke? Bai, noski, azkenean guk esan bezala konstantemente ari bara jartzen gure espektatibak, helburu berriak, baina ikusten badugu, ez dugu lanketa nahiko egin eta helburu horiek ez dira iristen, sortzen hasten gara frustrazioa. Frustrazio horrek zer ematen du kirolari askotan esatea. Gutxiago entrenatzen dut, orduan espektatiba gutxiago dut eta lasaiago konpetitzen dut eta errendimendu hobea da. Bai, baina horrela ez zara oso urrutik iritsiko. Bai, zergatik non hobetzen da benetan errendimendua? Gehiago entrenatuta hobea zara, baina gehitu dizaio zuzu horri presioaren kudeaketa, benetan errendimendu maksimo hori lortzeko. Zergatik kirolari batek bilatzen duena beti da bere potentzial maksimo hori ateratzea. Eskertzen dizugu, Asier! Eskerrik asko zuei, Arratsalde on!